Gaurko bigarrengo platera eta elkarrekin egin berdegun azkena. Momentuz. Bueno. Bueno, bueno. Kontuak, ez da? Aquí al estrellato, esaten daliz. Hori da, hori da. Itzinez esperientzia horiko dugu alkarrekin. Bai. Beira, izango da? Izango da, mikuit bat. Vale. Osagaiak izango dizkiet. Ok. Bermuta, laranja, gatz larria, ategi bela. Esto? Holan dirudi, errez ez da. Dada errez eta erreza. Hori da. Horregatik aukeratu dut, azken programarako. Ez da mar da, ona eta erreza. Ona, jendia motibatzeko. Ona beti. Hori da. Da, aukeratu dut, ze askotan, joaten zara, erosten... Mikuita? Mikuita eta bagizu mikuita garestia dela. Bai. Jo, eta askotan, ba, dinosu, bueno, ba, mikuita ez dut hartungo eta hartungo pate, eta bate ez da bardina. Ez da bardina. Gu gaurrengu, mikuita bai. Etxean. Eh? Zelan aldogo egin, mikueta gozoa etxien. Bale? Bueno. Horretarako asko gari ez. Superguante, egin bidot haule lau. Tugu pieza bat. Ja. Ebagi. Zatitu. Bol bat, baten sartun. Zaina kendu dizkozu. Zer? Zaina. Ez que honek ez da kozak. Alda erosi, zanbarik. Ah, zen du. Da nik erosten dut. Zaina gabeko? Zan akaso bai, zan. Kasu hontan? Gabeko, gabekue erosi dut. Zizan du, joe, telebizinora noa, eta... Eskari ez egongo hame... Zainak entzen. Erreza, ez? Bai. Bota dugu hamen, oneri, gatz, izka bat. Hori da, kasu honetan, eskamatua o eskata gatza. Baren da, eh? Hori da, bai. Nahaztu. Laranja. Erditik. Zuku atera. Hau, balkoitzak. Nahi du neurrikan. Ez, zumbizara, ze, hau da beti gauze, oza, gauze da, natako hile berane egune. Igual dator, ondo sikatuta, edo ez da bain sikatuta eta fresko, eta zurgatzen dau gehizau edo gitzi hau, ez? Ikusin bide zelan geratzen da, bale? Bela bizi pixka bota eta gero, ba, zuk maza egiten duzun bitartean, hola, nazketa, ba, behak eginduko dizu, pixka gehiago bota, gutxi jo. Eta bermuta bota dira, zo? Bermuta. Aperitik, bermuta, bela ematen du, ez da? Bota entzat orain. Pixka gehiago nahizu botatzean? Ez. Bueno, ikusten zuen zelan geratzen da, no? Bai. Geratuten da, bigun. Vale. Pomada bezala esaten gure. Pomada. Horrez, pomada bale. Horain, egingo dune da, aukeratu. Bote bat, ni aukeratu dut hau txikia, hemen etxeko. Pare barrazi horrela hartxe, bai. Egingo dugu hemen, eta gero, karri egin dut beste aukera batzuk, errezak, bai, ez? Etxeko, aukera, lagunduko ez dazu edo garatuko zara hor programa guztize? Ez. Ahi ba, honera, ze bota una, obesea. Ez neurritia, honekin ondo. Jesus, venga ba, bai, bota una. Ai, bilbotarra dekin. Bilbotarra ez, esan. Bermeotarra. Ah, pero etxera jubi nahi eta. Bueno. Ikusten da, no? Bigunta bela. Bai, gero... Itxura hona. Igozten da nien, baina berane gorputxe hartu ditu. Listo, dana barura. Bueno, hemen sartzen dut, bakarrik, errezau dalakon, hau botean sartzeko, bai. Txukuno, txukuno. Lan ahiteko horre? Alda egin, bote handi zaue eta goiara batega sartu, ne? Eta gara zorikor. Haundi jo hartzen marien badeu, pote haundi jo ba, hemen dikan gehiago jarri berko duen, ne? Guau. Guau. Mio. Bai, bai. Hori da. Bueno, bai, barrura. Barrura doa.
Vale. Bueno, ganera hau eukiko dugune, osea, eukiko dugu gaben sartunde. Bai. Bakarrik 8 minututan. Ah, oso no. Vale. Osea, da oso erresa eta arina, vale? Osea, 8 minutuko baina Maria bat emango diogu. Da listo. Hori. Zerratu ondo. Bale, azten da nien. Iakiten azitzen da nien. Estalde batetik. Bai. Nik ekarri dut hause eta hause. Zeuek ikusteko. Vale. Hau eta hau da bardin. Bai. Vale? Bai, guta bernan egiten dugu holan. Nik gaur egin dut holan txeamen sartunde. Bai. Ba, ikuslentzako, ba, eurek etxeko eta aukera egiteko, oso, aukera aukitzeko etxien egiteko, ez? Igual, ireki potua pixka jale berriz itxi eta horrela pare bat egunean horrela. Ez, ze, hau egiteko, bai. Bizu ronera, famosoa, vale, roner eta hori. Vale. Eta zu etxien ez dago zu hori, ez ara, ez zu erosko, bale? Bai egu, tabernan, holantze egiten dugu, ez? Bai. Osa, que no, etorten badan tabernara, ikusko dau, ebaitze egiten dugule, ez? Bale. Bai, hau txe hau, ardinetira. Gero, egin dut, beste era batera, ba, eurek ikusteko. Geruza desberdinekin, ez da? Beian, ipin Beian sartun dute zagarra, kompote, kompota bat, eles. Azukre pixket egin indatola, o bai, azukrekin, kompota, kompota azukre. Etxen dana etxien. Bai. Gero, horixe, osea, bai. Bota bikoia hori, bai. Gero, hemen sartun dut, alako lardoi bet, bai. Ziruela satitxute, bai. Kultureta, eta gero ezta bere... Bera gainetik apeste bat. Vale? Altza zu sartu edo zein gauze, bai. Zeuri gustatzen atxona. Laranjako mermelada bat. Hori da. Txokuzune, igual, ja, sartuku. Bai. Ze, badakiku be... Ez duela... erikin bihar, toperaino, bale? Eta ez alda garrantzizkoa goraino urez betetzea. Hemen ez. Bestian bai. Vale. Zizi, ze hau, bakarrik egingo dugune, bajatu izarra. Bai. Bakarrik egingo dugune da, egosi. Bai. Hau ez da gordetxeko. Bale? Ez da konserva modura. Ez. Hau da, egin, da jan, horrek egunetan, hartu eta jan. Bale? Gure basun, sarratu, da, egingo dugune, da, itxaron pixka bat, eta listo. Ba, beak izan duen bezala, 8 minutuan, itxaron, eta berehala gatoz. Pasadia, 8 minutu, eh? Demora... Da? Demora pasada, bainepen. Inda dago noa, vale. Zuan ikusiko dugu. Beru, ez da? Bueno. Bueno. Neiko. Bueno, ja... esaten dales, nikuit, ba, erdi egositxe dau, bale? Hor da, ideia. Huko hor txindo. Nahi baduzun, ja? Orkestu egingo dugu, ez da? Bale. Bale. Jarriko amna, koiara bat, txakabola za, hau ze, bale. Zelan orkestuku, bale? Esan du, ni, etxen dutela. Bale. Baina, gaur kasu honetan, etxeko aukera emango diogu, ba, erreiztu egingo diogu, ez da? Hau zuria. Bai. Irina? Ez, ez da irina. Ez, itxura, irina. Bai. Hau egiten dugu, saltzen dizen rusoak, horrek pastelak. Bai. Etzen dana arrotxigase birudete, sartunde, egositxe, ba horrek egiten dugu, gero siketu, bai. Da triture, behitu zelako gauzak itzen duz. Bueno, alde batetik, hori. Beste aldetik, gure ogiak. Bina. Kasuntan aukeratu ezu, ze ogi brutal da. Hau da, normala. Ogi normala, ze hori da. Bai, normal ez atartu duena, katalana. Da, zango txu ze itxik. Edo, zer, eh? Ze, emingo txagu, kompota, eta emingo txagu, espuma, queen espuma bat. Queen erregina? Kui. Ah. Kui da. Ah, zerta, kui. Kalabasa. Ah, kuia. Kuia, jo, eh. Ah, eski, kui.
Ba, hori, hori. Kuia, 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 kuia. Ah, vale, vale. Egin dugu. Da. Beste programa batzuetan egin dugu berba, egin du, esan du, beraz, esan du zelan aldan egin bebai. Bai, tipulako iatxoa egozi birrin dut hori dana. Behi hau da, hori da. Azukrerekin, bale? Mermada baten. Bai. Sartunde hauna, da orain urtengo dau, horren karga sartu diozu. Eta urtengo dau, horren espuma. Ea zertentzen bueno, duen. Ia urtete, bale. Eta gizte, hemen, edo zen gauze. Alde batetik imingu. Hore joia, nazketa hori, ez da, intxaurrak eta mazpazakin egindakoa da. Bai. Karameluakin pixka, karameluakin azukriakin pixka karamelizatu, eta goxo-goxo ipini, konbotare bai azukriakin pixka, dana dute gozo ikutua. Dana. Dana. Egi esan da, ate gibelari oso ondo datorkio gozo ikutu hori, ez da? Bueno, orainia. Eta zerten zen dan emelikan. Zerone bakitzu batxutan. Hemen normalia inorre egitza jo, ez dio, faiatu. Bai, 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 danei, perfecto, bai, bueno, mitartia. Bueno, nabez amina hil lehenko ejo, bai, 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 hori da. Bueno, ez dute uste, venga. Hori da. Onda, onda, onda. Eta orain ja, bueno, hube, dau. Itxibide zarratuten, oza, itxibide otxitzuten, parkatu. Bai, bueno, ni uste dut, aldo gule. Hm? Bai. Holan geratzen da. Itxura, mira. Ja, egositxe dau. Ze itxura hartzen duen, erdi egozila, nikuita. Listo, dola txokaten bai. Dituzu? Bai, da bentsado be bai. Bueno, hau, alda egin edo lantxe. Hau lantxen. Batara, eta bakoitza. Eta bakoitza. Lauen artian, oiruen artian, horrela. Batentzako bakarrikan, getxo. Bai, aldo gu be bai, bolak, bai. Atara. Ondo. Bolatxoak. Bolatxoak ekateatzeko ipini behar imagin ontzi bat. Eta urberua pixkat zartutatea iteko ondo, ez da? Horein dago apurret, bero. Hau, otxitxuen bide. Otx, otx, bale? Bai. Usaia, oso ono, eh? Atorkiz, bai. Bermutaren ikutu hori. Nabaritzen zaio. Bale, probako zuz. Bueno, pentsa. Otsa hau dauela, bale? Iru bakarrikan? Geratzen dala hor. Eh? Hemen azukria. Bale. Ba, botako txagu. Pizka bat, la makina, bagizu. Bale. Tramankulua. Tramankulua. Dau, errengu. Sopletia, azken finean, tramankulua, sopletia. Horiz. Da holantxe, ba, ni uste dut, gaurko, ja, baitu duble. Eta, osagai pila bat, baina, bueno, bat bestekin pentsatzen dut, ondo etorko diala, eta? Ba. Konjunto polita. Bera lazken ikutuak ezan, daztatzen dugu, bai platera, eta baita hemen dakagun botella haure bai, eh? Esperientzi berri bat, daztatuko dugu. Ate gibela, laranja zukua, gatza eta bermuta nahaztu. Guztia pote batean zartu. Eta Maria bainuan erdi egozi. Mikuitari bolatxoak atera. Gainetik azukrea bota eta karamelatu. Dastatzeko prest. Minga. Binga. Animo. Aziko nahi zemendikan. Baie... Ogila, baie, arrazo izan. Egizati, bai, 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 bai. Inbeste egozi ikusi ditut. Ola izan jarri. Lelo, jan, bakarrik. Eta gero, zeu zarekin. Ina hemen itxaroten. Lasai, lasai, formal, formal. Kondenatuta dauzenak kolan itxaroten da bien, no? Alberedito. Hau da bardin. Hemen hau ni. Zai, badoa, azkenengo da. Protagonista, behai ematen diot. Nola ez. Berekin hasi naiz, eta gero, hauek ere ikutu ditut, baina bukaeran baitare berriz bueltatu naiz, nola ez, mikuitaren gana.
bermutak ematen dion ikutua, eta gero azukriakin karamelatuta, kristona da, itzela. Okay. Eta erresa, etxeko. Ikusi zuen, hori da. Eta gogoratu guztioi. Ikusi duzue eta berriz errepikatu ikusi nahi balin badezue zerraza dan egiten, badakizue. Nahieran, EITB txorieneko saioan klikatu, Luiskarekin mugarran, Bilbon, nola ez, Bilbotarra, izatez, Bermeotarra. Baina, opa, daztatu dugu, baina azken ospakizuna eta esperientzi berri bat, nola ez, egunero, etortzen da gure gana. Carlos, kaixo, arratsaldeon. Ondo. Hemen txen, hauken duko eta mendikan. Eta orain, daztatuko dugu, gaur ekarri dezun, esperientzi berri bat, ezta? Bai. Hau, Cava Rosé. Cava Rosé da. Pinoar... Pinoar, Pinoar beltza. Eta hau, esperientzia totala. Totala da, ez da, ba, zabaldu zazulen baina. Zabaldu. Ez que abar daue, Bai. Daue egin da, bueno, soro bi hartien. Bi fuzio izan ziren hemen. Bai, soro bi hartien. Bai. Batek egiten dugu ardauak eta kabak eta eta da, ba hori, amorrotua beran lanagaz eta beste bat, eran beranagaz egin dauen hau. Da, egiten dauena, esan, Ez ez, lasi, lasi, izokina. Izokina. Hori da. Egiten dauena, Eta eure bizek alkartuta bai. Egin dauie eta eta dauie hau ardaua, hau kaba. Salmoie. Salmoia. Totala, Totala. Bai. Totala. Bai. Kortxo batian, Ketuta dagoen. Izokinan, zaborea... Da orain daztatu... Begitxek itxezko, enun pentsatuko kortxo batian... Ez que hori zuen nahi esaten. Zu, zarratu begiak, eroan kopa, usein du eta eran. Ba, hau benetan, esan desu bezala, esperientzi berri bat. Beste gauze bat. Hau, askotan gertatzen da, zaila izaten da norberak eskatzia. Hau, Carlos, zuk eskaini berdezu, esan berdezu hau porratu, esperientzi berri bada, esforzo desberdin bat egin behar da. Bai horretarako daku Carlos Salan. Hori da. Ez? Gogoratu guztiai, mugarran jatetxean Bilbon, Carlosek darama, 300 baino gehiago referentzia ardotan kabetan, baita Bizkaiko txakolinan, hola ez? Eta berak, Luiskar, zukaldea darama. Azken ikutua. Venga, azken txintxina. Txintxina, gaurkoz. Kurtzen zuz aporea. Bueno, pasabata. Da, Osa, nola esaten daba, super lograo. Lograo, lograizilo. Ez da kaba. Ez da kaba. Salmoia. Salmoia da. Ai, holan da, ez que da. Bai, egile esan da, Niretzat, horregatik esaten duen, niretzat hau ardaba da aperitibo bat. Ba, gaur, eskertuko dizue, lantaldeak ere bai, Hau benetan, espeziala da. Bai. Hau da eleganti, Elegantia. Intensidadia. Karboniko. Karboniko gutxi. Bai. Oso gutxi. Tamainan. Kabak bihardun minimo hori, ez da? Pekenito, txiki-txikia. Artuten da. Hori da. Ba, beira nola izputatu den. Egunero, Carlosek ekarri du ardo berezin bat, maridajea egiteko, Luiskarrek egin dituen platerakin. Oso ondo pasatu balkarrekin, artistak, bilak oso pareja hona iten dezue jatetxean, eta ultzi goiai, eta hola jarraitu, Jarraituko dugu. Hori da, plazara izan da zuke meneukitzia, eta inoiz bilboruntz balin magoaz, ba, zartuko da, kaso egitea, Bueno, gauze bat, azkena, sostantxien, baditzu, etxien, gauze dizela penazak. Vale. Bai, Matxalen entzako, eta bai, Leire entzako. Zura laba, Leire. Ameti, mozo handi bet. Buxo handi bat, eta zeuen emazti ere bai, Horrei be bai, horrei gero. Gero, horie gero. Humie erilela. Hori da, ba, mila esker gurekin egoteagatikan, eta zuei esan, datorren hastian, goimailako beste zukaldari bat izango deula. Agur. Lapurdikoa, Bizkaikoa, Gipuzkoakoa, ez dakigu. Adio, ondo izan. Adio.